Goizean Inigo Urrutiak hitz egin du eta sortu dira galdera batzuk eta galdera horiei erantzungo die Inigok, Xabier hemen dago eta Xabierrek ere geroago egin nahi dituzuen galderei erantzungo die. Aurretik hori bai Xabier Lertxundi Gipuzkoako Foru Aldundiko ordezkaria da eta halako, sarreratxo bat edo egingo diku. Eta gero, nahiko geneko halako solasalditxo bat sortzea zuen eta beraien artea. Ondoko minutuen helburua hori izango da. Beraz, Xabier nahi duzunen. Eskerrik asko. Arratsaldean, hone egin denoi. Udaltopeko antolatzaileek esan zidatenean parte hartzea, eta esan zidatenean nire gaia izango zela nola hobetu kontu hartzaile eta euskara teknikarien arteko erlazioa. Esan duen, arazoak baldin badaude, mota askotakoak izan litezke. Lehenengo pentsatu nuen, behar bada pertsonen artean ez dira kondo eramaten da. Nik horretarako soluzio horiek ezakat. Bigarrengo parte bat izan like, zeltasuna sortzen dirala, guk esaten etenean, kontu hartzaileak. Nahi ditulako gauzak oso orautuak eta egutegi finko batekin egin, eta behar da tokatzen zaizue, justu kontrakoa, gauzak azkarrin barritugu eta behartuta gaude epe muga batera iristera. Orduan, denbora dagoenean soluzioa badauka horrek, denborakin egiten baditu gauzak, planifikazioa balin badago, ez dituzte arazorik enbarko lukenik, eta gero, hirugarrengo parte badago, arazoak sortzen diranak, dala, euskara teknikariek garbi dakazute zer nahi dezuten egin, eta nola nahi dezuten kudeatu eskuartean dakazuten hori, hori benetan zaila izaten da, edo zeinentzako. Eta hortan, kontu hartzaileek abantaila badakagu. Guk asko jota esango dugu, hau ez dago ondo. Baina, konponbidea jartzea ere erresa izaten. Orduan, jarrita zuen lekuan, okurretu zitzena, kaso konkretu bat, nahi behin gertatu zaitena, nik kudeatzailean itzenean, ni gara zazpi urtez, Foru Aldundiko mugikortasuneko zerbitzu gure izan naiz. Zer gertatzen da, zerbait egin behar degunean, eta horrek konturik ez dagoenean. Gertatuko zala noizbait. Horren, herramienta bat dago, oso gutxara biltzen dela jarduerako protokolo orokorrak. Hori zer da? Da, 39.2015 legeak horri ikusten den figura bat, lerro bat emakarrekan dago idatzia. Zer legeak negatiboan definitzen du, esaten du, ezin liteke izan diru laguntza bat gauzatzeko hitzarmen bat, ezin liteke ere kontratu legearen xedea duen kontratu baten kudeaketarako balio. Horren zertarako balio du? Aitorpen orokor bat egiteko. Eta aitorpen orokor hori izan like, nahi dugu gure herrian euskaraldiaren inguruan jarduketa asko egin. Eta horretarako, presa gaude, udaletxea, elkarteak, enpresak, dendariak, ikastolak, gure aldetikan aldegun baliabidea jarriko ditugu, helmuga horretara iristeko. Protokolo horrek, ez daka, kontartzaile batek edo ez dinoz arazori jarriko, ez dakalako eduki ekonomikorik. Orduan, izan liteke abia puntu bat, eta izan liteke gainerako neurri guztien aterki modukoa. Horrek babesten digu, gero bai, plangintza, balioko likuke plangintza bat osatzeko, plangintza horretan bai sartuko ziren neurri konkretuak, direla kontratuak, direla laguntzak, o beste zerbait, eta albideratuko luke legeak eskatzen dizkigun betekizun batzuk betetzen hastea, adibidez. Plangintza batek lagunduko digu diru laguntzen plan estrategikoan guk egin barritu jardueraiak sartzera. Baita ere lagundu diezaguke kontratazioen plangintzan udalek ere egin behar dutenak sartzeko egin beharko balira kontratuak. Eta nire lehenengo ideia hori da. Aukerak badaude eta ero nahi badezute joango gara konkretatzen ze zeltasunak o ze zalantza sortzen zezkizuen. Bueno, gotzonda nahi esan digute sekretarioanak egin behar deula, eta goizien batek horrutzitako galderak
dazkau hemen mai gainean, da orduan guk ingo izkitzu. Bat, nik uste oso esaten aizeanaren eta gure kezka nagusi izan daitekenaren adibide izan leike, eta galderak honela dio. Urtez urte luzatzen diren lankidetza jarraietarako, erreak ondo esan da, Euskaraldia adibidez, zein da zuretzako formularik egokiena? Nahi dezun neurrita doinuan berriro. Urtez urte luzatzen diren lankidetza jarraietarako, Euskaraldia adibidez, zein da zuretzako formularik egokiena? Niretzako galdera hori ez da guzti zuzena. Euskaraldia hasi eta bukatu egiten da. Euskaraldia da bat, gero izango beste bat, urrengoa. Ez da 50 urtetarako hitzarmena da. Euskaraldia baterako, nik uste indarraldia mugatua dauka. Bete arte, aurreikusita ditugun gauzak. Orrun, aurrekora noa. Zeinekin sinatu beharko litzateke hitzarmen hori? Ez da berdina enpresa batekin, ez da berdina elkarte irabazi asmorik gabeko elkarte batekin, ez da berdina eskola batekin, ez da berdina unibertsitateakin. Orrun, konkretatzen joan beharko litzateke zer. Baina nik garbi daukat ez dala epemugarik gabeko akordio bat. Vale, orduan aprobetxatuko eta hau etzegon galdetuta, baina imaginatu zau galdetu duenak, imaginatu duna, euskeraren sustapenerako hitzarmen jarraitu bat egiteko, ze pauso ematea izango litzaken egokiena, udaletxe baten eta herriko elkarte baten artean adibidez. Adibidez, esan dugu, jarduketako protokolo orokorrek horrek bai oki dezakela, horrek epemugari gabe izan like. Gune dugu, gure herrian, euskara izan dadila, elkar bizitzarako lehen hizkuntza. Eta gero bai joango ziren, helmuga hori lortzeko zein pauso emango ditugun. Pauso horiek adostu ditzakegu, porque suposatzen ez, protokolo horrek sortuko lukeena dela elkarlanerako puntu bat, puntu komun bat, bai udaletxearena, bai entitate pribatuetako ordezkariena, eta hortik aurrea hasiko ginen neurriak hartzen. Neurri horiek modu askotakoak izan daitezke, batzuk behar da kostu ekonomikorik ez dakate, bolontrez egin ditzakegun gauzak. Beste batzutan aldeiz, kontratazio batzuetara joan gaitezke, hor limitea daude. Diru laguntzak ere orokorragoak dira, ahalbideratzen dute malgutasun handiagoa lizitazioak baino, eta ikusi beharko zen zer nahi dugun egin. Nik, gauza bat osatxearren, ni beste ikuspegi batetik agertzen ditu gauzak, ez nik ikuspegi juridikotik, eta, egia da, askotan bat eskatu zela eta barrez. Bai iruditzen zait, interesgarria kontratazio bitartez egiten ditugunean gauzak, edo lankidetza hitzarmenen bitartez egiten ditugunean gauzak, nolabait, ondo bideratzea. Ez da berdin esatea, kontratu bat behar dugu ez dakiz zer egiteko, zerbitzu bat emateko, edo kontratu bat egin nahi dugu ez dakiz zer egiteko hizkuntza eskubideak bermatuz. Kontratuaren konfigurazioak nik uste garrantzi berezia duela. Gero, hitzarmenen kontua hor daukagun muga, ikuspegi juridikotik da, batetik lankidetza hitzarmenak daude eta hoien muga da kontratazioa, bai? Eta muga horiek batzutan ez dira oso argiak izaten. Bestean, Iñaki planteatzen zidan arazoa zen, udal elkarte batek, euskara bultzatzeko elkarte batek, programa planteatzen du, eta udalak hori aintzat hartu, baina gero kontratura eramaten du hori, eta pujak eta izan behar dira, eta ia nork hartzen duen, eta. Hor, iruditzen zait, kontratazioa eta lankidetza hitzarmenaren artean bereizketa oinarrizkoena izan daiteke ikustea zein den benetako helburua. Benetako helburua baldin bada lankidetza eta prestazio patrimoniala bigarren mailako zerbait bada, hori lankidetza hitzarmen bada. Lankidetza hitzarmen bitartez egin daiteke sinatzen da elkartea eta udalaren arteko lankidetza hitzarmena, eta gero beharko dira informe juridikoa, ekonomikoa eta barrez, baina helburua benetan baldin bada lankidetza sustatzea o lankidetzan aritzea,
nolabait aterako ginak ezerak. Egia da, nolabait kontratazioaren prestazio tipiko baten kasuan baldin bagaude, hortik ies egiterik ez dugu izango, baino, konfiguratzen dituzuenean zerak, lankidetza horiek, udalarekin, interesgarria da ondo fijatzea helburua. Eta helburuan erreparatzea eta esatea. Bira, hemen benetako helburua ez da zerbitzu bat ematea. Edo ez dakiz zer egitea, baizik eta lankidetza euskararen ez dakiz zer interes publiko honetara eta beste. Eta hor dago, borondaten arteko elkarlana, ez? Eta apur bat, horrek bai ematen digu lankidetza itxarmen bitartez, zera, bueno, gero behar bada pelearen bat izango duzu, interventorearekin, hori seguru, baina ikuspegi juridikotik bidea hori izango litzatek, ez prestazio bezala konfiguratu, baizik eta interes orokorrari zuzentzen zaion jarduera euskararen normalizazioaren aldera, ez? Apur bat hortik, hola bideratzea. Eta, bueno, baina sententzia pilo bat daude honi buruz, asko dago, eta, bueno, nahiko marisma bada, baina, bueno, hortik hori da daukagun bidea, ze, kontratazioa badakizute, oso komplikatu da pilo bat, eta, elkartek teknikoa behar dituzte, zea egiteko, aurkezteko, eta plegoa egiteko, eta beharrezko zeak egiteko, ez? Alde hortatik, simplifikatze aldera, nik lankidetza itxarmenari joko handia ikusten diot. Orduan, suposatuz udaltope honen kontestuan helburua lankidetza hitzarmen hori dela, Xabier, ze pauso izango liazke eman beharrekoak? Erabaki dugu, ze izango da, hitzarmen bat elkarte konkretu batekin, o irekia egongo da elkarte guztietara. Hori, garrantzitsua da, hautapena egiten den neurrian, zertarako den hautapen hori ikusita, Niogak esan duen bezala, behar da edukia aldatzen gaude, ez da ja elkarlana orokorrean, da elkarte konkretu batekin elkarlana. Horri ja, sartu gaitezke behar da kontratu baten esparruan, zerren truk egiten elkarlana da. Elkarlana baldin bada, bolontrez, aukera asko zegoa da, baina kontraprestazioa baldin badago, udaleak finantziatuko du elkarte horrek egingo duen lana, hoia, zerbitzu kontratazio baten esparruan hon gaitezke. Orduan, Iñok eguardian esan du, eta oain ere bai, oso importantea da zertarako hitzartzen dagun jakitea. Eta zertarako horrek ahalbideratzen du ze forma juridiko eman egin nahi dugunari. Baina, eta hitzarmenen kasuak, hitzarmenak arazo badakate, hitzarmena deitzen zaiola gauza askori. Hitzarmena da diru laguntzat bideratzeko sinatzen den akordioa, hitzarmena da administrazioak bere eskumenak edatzeko adosten duten erabaki juridiko bat, hitzarmena da adibidez, diru laguntzak kudeatzeko entitate laguntzaile batekin sinatzen dugun akordioa. Horren, hitzarmen mota asko dago eta bakoitzak bere helburua du eta bere helburua duen neurri horretan araubidea ere aldatzen joaten da. Orduan, nire gomendioa. Baldin badakigu zer nahi dugun egin, helburu hori garbi baldin badakigu, hortik atzera hasi montatzen guztia. Ez pentsatu, hitzarmen bat ingo dugu, behar da gure helmuga beste zerbait behar duelako. Badakit ez dela erantzun bat hau ingo nuke, baina ez da erreza esatea. Bai, nik uste funtseskoa zer den aztertzea komeni dela baita ere, batzutan prestazioak izaten dira, baina benetako helburua kolaborazio huts bada, kolaborazio bat. Kasu hortan, ni epaile izango banitz, begiratuko nuke zer den, benetako kontratu bat dago, kontratu izkutu bat, edo benetan sustatu nahi dena da, nolabait kolaborazioa, interes publikoaren alde egitea, eta mugak ez dira argiak, eta horregaitik importantea da, hitzarmena bera ondo konfiguratzea, Finantziazioari begira, lehenko izan ez do denporarik izan, aipatu dut, partxuargoaren ideia hor egon daitekela, eta partxuargoak finantziazioari begira bai ematen du beste aukera bat, eta da, klaro, erakunde publiko pribatuak mai ezberdinetakoa bertan sartu daitezke, hornitzen da, partxuargoa hornitzen da aportazioen bitartez, gero itxatxita egongo da administrazio batera, partxuargoa bera,
baina finantziazioa bertan erakunde pribatua baldin badaude, zuzenean kudeatu daiteke zerbitzu hori bertan dauden erakunde pribatu edo sozialen bitartez. Ez duzu kontrataziorik egin behar. Berak zuzenean gestion direkta egin dezake. Eta horrek partzuergoa bai ematen digu, inkluso, hau hemen gera dadila, eta baina finantziaziorako aukera zabalak eman ditzazke partzuergo bezalako zerbait, bertan integratzen dielako erakunde publikoak eta baita ere erakunde sozialak, eta gero erakunde sozialen bitartez egin daiteke naiz eta gero erabakiak nola hartzen diren hori da beste gauza bat, dirua jartzen dutenak erabakiak hartu beharko dituz, hori logikoa da, komplikatua da, baina badira formulak. Hala ere hori, funtsezkoa hitzarmen bitartez bada, helburuak ongi definitu. Kontratua baldin bada ere, ongi definitu kontratua. Ez da, nolabait, hizkuntza eskubidea bermatuz ez dakizer zerbitzu eman, edo ez dakize obra egin hizkuntza eskubideak, klausula horiek, ez hizkuntza klausula horiek sartzea, pena izan da, orain legislazio berri badago kontratazioan, eta hizkuntza klausularik ez dago. Baina, azken sententziak ere ez dira oso txarrak, ez, kontratazioan. Denetik dago, baina, hor, joku zelai txiki bat ez zabaltzen da kontratazioan. Hizkuntza klausulak sartze aldera. Xabier, bigarren galdera bat, bi galdera, baina bat egin ditezkenak denboran kontuei buruz, iraupenak. Lankide hitzarmen batek urte bat baino gehiago irauteko, ze baldintza izan beharko luke? Zer egin behar genuke urte baten zeatik, epemuga hortatik aurrera egiteko? Lehen esan dugun bezala, hitzarmena gauza asko ditze zaio. Hitzarmen batek adibidez, diru laguntza bat egikiratzen badu, proiektuaren luzapenak eduki dezaken, iraunaldia eduki dezake. Guk 4 urtetarako proiektu bat diruz lagundu behar baldin badegu, hitzarmenak 4 urte iraungo ditu. Gehiago, onuraduna justifikatzen digun arte, 4 urtetan zehar egin barrekoa egin duela. Eta hortako ze baldintza bete beharko genuke? Proiektuak, guk 4 urtez finantzatu behar baldin badegu, gure aurrekontuan 4 urtetarako kredituak sartu behar ditugu. Baina hitzarmenaren aldetik ez legoke inongo arazorik. Desberdina da, hitzarmen bat, lankidetzarako, horiek bai badute mugatua 4 urte, baina luzapena beste 4 urterako. Osea, 8 urteraino iritsi gaitezke. Xabier, eta orduan, esaten dezunean, guk 4 urterako plan bat, nola baita esateko, adostu baldin badegu elkarte batekin, konprometitu ditzakegu urrengo 4 urtetarako diruak? Noski, bestela ezingo genduken sinatu. Nola sinatuko dugu zerbait, gure konpromisoa 4 urterako ezarriz, ez bali badakagu aurrekontu estaldurarik. Legez kontrako izango zana zen sinatzea 4 urtetako kastu konpromiso bat aurrekonturik gabe. Hori bai izango zela nulo berez. Orduan, gure aurrekontuan baldin badazkagu kredituak hitzarmen horretan gauzatuko dena jarduera hori finantzatzeko, ez dago arazorik 4 urtetarako sinatzeko hitzarmen bat. 4, 6 edo dena delakoa. Normalean 4 urte dira aurrekontu legeek eta 4 urtetarako komplikatuak izateak kredituak 6 urterako, 10 urterako edo. Legislazioa, 2015 legeak zartzeitu 4 urteko, lankidetxe hitzarmenan 4 urteko. Garai batean, zan zitezken nola, berezikin markoak zirenak, oraingo protokolo orokor horiek, ez? Lankidetxa orokor bat zehazten da, baina kompromiso hori gabe. Kompromiso exigigarririk gabe, ez da benetako negozio juridiko bat, ideiak dira. Pero horrek, bere zeak ez, bere, gauza konkretuak eta hortik tirak egingo dira, baina protokolo orokorrak. Baina lankidetxa hitzarmenak gehienera 4 urtekoak, garai batean ez zeon epe mugarik, orain 4 urteko zea dira, eta hori, gero, hala ere, 4 urteko horietan, beti izaten da, ohikoa, nik ezagutzen dituen hitzarmenetan, ohikoa izaten da, urtero eraztea plangintza, urrengo urteko plangintza, eta gero horrek ere, kontu hartzailentzat ere, ia aurrekontua dagoen, eta errezago zera, ez? Aurrekontua dagoen, zera hori egiteko.
azpi protokoloa, ez dakit nola esan, ez? Nola urteko plangintza, bai? Eta, bueno, hori egiten da, segimentu batzorde bat izaten da, aurre ikusten da, bertan aurkezten da hori, eta gero hori, beharrezkoa dituen oneritzi guztia pasatu, eta, izan daiteke nolabait, egiteko... Bai, nik galdera bat jaso dut, eta, dauka zer ikusirik estatus politikoarekin, bidaliko nautela batzordetik, gaur hemen asko txitze egiten ari nahi zoni buruz, baina, hemen planteatzen dena da, ekitaldi, hor, komentatu dugu nola, hizkuntza gaia, olako eztabaida bat, sortu duela, batzordean, eta, eta, ia horrek ze islatzen duen, ez? Nolabait, kontsentsu falta hori islatzen duela, hizkuntzari buruz, edo, galdera jartzaileak hori sugeritzen du, edo hori galdetzen du, ez? Hizkuntza gaiari buruz, oinarri adostuak hau edia, legebiltzarrak onartu zituen oinarri adostu horiek, hizkuntza gaiak, aipatzen duen guztiak itxe gora bera azaldu dizuet gaurko zean, ez? Aurkezpenean. Eta gure lana, guri eman digute mandatoa da hori paperera jasotzea. Ez jasotzea beste zer hori baino, bai? Oinarrietan adostutakoa paperera eramatea, bai? Eta horretan gabiz, eta hori horrela da, baino, zenbait gaitan, eztabaida sortzen diraia hortik gora egin daiteken, eskubide gehiago bermatze aldera egin daiteken edo ez. Eta eztabaidak horietan sortzen dira. Eztabaidak ez dira horren beste adostutako oinarria nola pasatu, hori teknikoki, pustuakak bere komplejotasuna, baina ez dela arregi, ez? Ez dela arregizkoa, baina hortik kanpora eskubidea gehitu, nolabait, ikar ditzazketen, nolabait, artikulo proposamenak eztabaidak hor sortzen dira. Eta zuzen, gai horretan, sortu zan ezan, egin zan olako analizi bat, gaur egungo markoak zer gabezi izan dezake, o nola hobetu genezaken markoa, nolabait, jenteak lasaia egon dadin euskara erabiltzen, eskubideak baliatzen lasaia egon dadin, errekurtsoen zerari gabe, eta nolabait arazori gabe, eta baita ere administrazio publiko nola egin dezaketen, lasaiago aurrera, eta hori ez da bida horrela sortu zen. Baina, laiztar izango zu, horren berriz, epea laster bukatzen da, eta ia zerbait entregatu beharko da, beraz, laster izango da horren berri. Ez da beste galderarik, edo... Bai, ulertu dudanez, partida izenduna hitz egiten ari gara, eta urtean hitzeko gastuaz, edo... Galdera litzatekea posible den jente batekin, baino gehiagorekin hitzarmen bera egitea, edo aterki batenpean inberko litzateken. Bai, arazari gabe. Hitzarmen berdina entitate batekin baino gehiago, edo desberdinak. Bai, esan da, guko bere gaina juridikoki oso horreza da, esatea, 2019an sinatu genuen protokolo orokorrura, protokoloaren ondorioz planifikazio bat egin genuen, planifikazio hori gure aurrekontuan hartu da, eta partida konkretua bedaude, eta orain, hitzarmen honen bidez, gauzatzen dugu aurreikusitakoa. Arazori gabe. Galdera denak segidean egiten baituzu, Ez, idazkaritza teknikoan zein kontu hartzaietzan esaten digutena da partida izenduna denez, demostratu egin behar dela, horiek eta bakarriko horiek egiten aldutela eta ente bakarra dela, baina, esaten baduzu hori, aztertzeko bidea dela. Mira, nik foru aldendiko adibideak esarengo dizkizut, eta hori, inoak esan duen bezalako batzuk hemen gelitza daitezela. Gure kasuan, diru laguntza izendun bat, batzar nagusietatik pasatzen baldin badat, onartzen baldin badu, eta plan estrategikoan sartuta baldin badago, kontartzaileak ez dakate zer esanik. Hori onartuta dago.
Osea, zuen kasuan plenotikan pasatzen baldin bada, eta aurrekontuan sartuta baldin badago, eta diru laguntzen plan estrategikoan baldin badago, ez dago zer esanik. Bai, kaixo, Inigo, nik egin dizut galdera hori, idatzizkoa, eta gehiago egiten egin nion referentzia, orain hilabete batzuk Bilbon jasotako gertaera batean, zegoen pixkat oinarritua, euskaltzale bat, Bilboko udaltzain batekin eukizuen sesioa, eta ondoren etorri zan izuna, eta beste. Dirudienez, ala irakurri balako, ez dakit, prentsatze dutala pasako zala, berak nahi izan zuen euskara erabili, lehenengo hitzarekin batera jarraitu euskaraz, eta udaltzainak egin zion espainolez, eta euskaltzalearen ikuspegia zan, berak eskubidea zuela euskaraz hartatua izateko, eta udaltzainak erantzun zion, ez, ni bi hizkuntza ofizial daude, eta nik espainolez egin eskero, udaltzainen eskubidea zela espainolez egitea. Baina, kaso honetan, herritar horren eskubidea gaiendu beharko zan, euskara ofiziala denean, euskaraz hartatua izateko eskubidea zuelako. Ondoren etorri zan izuna eta beste. Horan, eskubideen talka gatazka hori zuek hori artikulatzean eta hortik pixkat eskubidean nore ondan gatazka eta gehiago zan, adostasun sozial hori, kontzitzu sozial hori, benetan maigaineratu den sozial eta politiko horren falta. Edozein egoeratan pasatzen dana bestalde. Izan administrazioarekin, izan hortaran joan. Bai, ulertzi dizut. Bai, kasu horretan, aipatzen duzun kasuan, nik gainetik esango nizuke, administrazioak ez daukale eskubiderik, Eskubide norbanako dauzkate, eta administrazioa zerbitzeko da, eta hizkuntza aukeratzeko eskubidea baldin badago, administrazio hori dagokio hori betetzea. Egia da, kasu horretan, logikoena izango litzake, beste pertsona bat, udaltzaina beste pertsona bat deitu bat izan zuen, eta nolabait, hizkuntza eskubide hori bermatu, ez? Hor, ez dakit, batzordean alako gauza komentatzen dira politika oroko horretan arazo eta sortu diren, ez? Alde hortatik, hori irizpide ezberdin batzuk badira, baina hala ere, ez dakit, kasu hortan bai jasotzen da oinarriek, dozutako oinarriek bai jasotzen dute, erabakit, hizkuntza aukeratzeko eskubidea, hori jasotzen da, hori bermatze administrazioari daukiola, eta barrez klabe hortan, ez dakit, ikuspegi juridikotik ez ekaro, aipatzen diazun kasua ezkegia esan, ez da urraketa bat, eta gauzak ondo egin izan baldirake, alako urraketarik, hizkuntza aukeratzeko eskubidarekin hori bermatzeri baldego, badago momentu honetan ere. Alako eztabaida izaten dira, baina, ez dakit, hola, detaietan ez nahi sartuko, baina, gitxi gora bera, ideia da hori, ez? Oinarrietan dagoena jaso, eta gero, nolabait gaur egungo estatusa, nolabait gora egiteko hizkuntza eskubideak hobe bermatze aldera, ze proposatu daiteken. Hor, eztabaida hori dialektikoagoa da, ez? Beste oinarri politikoak, adostasun politikoa da, beraz hori erreza da, ez? Traslado egitea, hortik gorako eskubideak, edo hori gainditzen dutenak, dialektikoagoa da, eztabaida, beraz. Hor, ez dago zatea, oinarriak jasotzen duten horrela behar du, ez? Dialektikoagoa da, eta alde hortatik, hori, ez dago hola zea eginda, baina, aurreratuta bai. Ez dakit, sentitzen daizkiz, ezin dizuet, gustako leitzeidak, gauza, argiago izatea, baina, ez daugat. Ematen du denborak irentxe egin gaituela, interes handia sortu eta eragin duzue, baina bazen dukate beste galderaren bat eskertuko genezuke webgunean formulatzea eta erantzungo lukete beraiek aurrera. Beraz, eskerrik asko bioi, Inigo eta Xabier, eta nahi duzuen arte.